Bueno, nutik dator proiektua, duela hiru bat urte, eskaera bat izan genuen, Frantziko, Kataluniako ikastetxe batekin harremanetan jartzeko eta proiektu bat aurrera ateratzeko. Zan bi Pirineoetako bi aldeen arteko proiektu bat, eta proiektu hori garatzeko, aukeratu genuen Donostian izanik, alik eta urrutien zeon herrialdea, Teza herrialdea, Kataluniako Rosellonen dagoen alde frantsesean dagoen ikastetxe batekin proiektua. Diseinatu genuen eta aurkeztu genuen, Comunidad de Trabajos de los Pirineoseko atal konkretu batean Premio la Juventud zan pixkat aurkezpen hori. Eta bueno, onartu zuten eta bere momentuan lehenengo saria eman zioten eta horregatik izan genuen aukera gauzatzeko bi urteetarako. Orduan pixkat hortik abiatzen gara. Bueno, esan behar da, proiektua prestatu genula, junginen saria jasotzea eta orduan ezagutu genituen beste proiektu kideak. Zedena interneten bidez egin genuen. Orduan, proiektu virtuala, gero gauzatu genuena. Proiektu honek lau hanka ditu, alde batetik online prestaketa, hau da, proiektu osoa, esan dudan bezala, online prestatu zen, Rosselloneko irakaslek ez zuten erabiltzen Moodle, orduan online ere prestaketa egin genuen, ikastarotxo bat egin genuen, zuzenean beraiekin. Bigarren hanka, online lana, hau da, trukaketak beti, trukaketak hitz egiten dugunean, bidaiez, ez, pentsatzen dugu. Baina bidaiak egin aurretik, bertako ikaslek eta gurek, lan egin zuten elkarrekin plataforma batean, eta elkar ezagutu zuten elkarrekin, plataforma batean Moodle. Gero, bizitak egon ziren, bai gurea bertara, eta bai katalanak etorri ziren Donostiara, eta azkenik ebaluazio lana. Eta gero, hau dena poliki-poliki esplikatuko dizuela. Bueno, ze proiektu honen helburuak zeintzu ziren, abia puntua zen ingurumena. Ingurumen alorreko proiektu bat diseinatzea, bertako beste eskola horrekin. Orduan, garapen jasangarria landu genuen, Pirinotako bi alderdien artean. Beste helburu bat genuna zen, hizkuntza trebatzea. DBH lauko ikasleak dira, DBH-an iruan ikasi frantsesa ikasten hasiak ziren, orduan aukera ona ikusten genuen hori garatzeko. Lankidetza bultzatu, plataforman bitartez, eta pixkat Europako nortasuna eta Euskal Herriko gure kulturaren adierazpena beste herrialdean. Horiek izan zian aurkeztu genituen helburuak. Eta tresna bezala, pentsatu genuen bidai arrunt bat egiteaz gain, fundatorrikoa, erabiltzea plataforma digitalak asontan Moodle-a ikastaro baten bitartez trukaketa hori garatzen. Online prestaketarako, tresna hauek erabili genituen, bertako irakasleekin komunikatzeko Skype erabiltzen genuen, eta TeamViewer zera Moodle manejatzeko eta erakusteko nola egiten zen, beraiekin batera, eta Moodle-en barruko baliabideak, ikusiko duzuen nola aktak, bileretako aktak Moodle-en gordetzen genituen, eta sortzen ziren dokumentu guztiak baliabide gisa bertan gordetzen genituen. Ikaslekin lan egiteko, Moodle-en baliabide eta jarduerak erabili genituen, batez ere hor agertzen direnak, galdetegiak, glosategiak, ikasgaia, zeregina, hor batzuk, gero ikusiko ditugu, eta Manjara portafolioare erabili genuen. Eta metodologia gisa, hau dena prestatzeko, bilera periodikoak egiten genituen, programa jarduera prestatzeko, eta gero ja bakoitza bere aldetik bere ikaslekin lan egiten zuen plataforman. Online lan hori desarroigatzeko momentuan lehenik, ikusten duzuen bezala, egin genuna da kontaktuan jarri, ikasleak beraien artean, ikasleak matrikulatu behartzean, aldi berean bideo batzuk desarroigatu zituzten, eta bideoien bitartez, trukaketa egin aurretiko ezaguera izango zuten bata bestearen eskuti. Gero, zeintzu dira jarduera nagusiak landu ditugunak kursoan zehar, hortxe markatua dituzuena, itzulpen batzuk egin genitun, frantsesetik erderatik frantsesera, herbario digital bat prestatu genuen, gogoratu ingurumena zela pixkatorko gaia, hainbat ariketa landu, eta gero beste hainbat lan monografiko, argazki bildumak, eta bai. Gero ikusiko ditugu, horregatik azkagarra xamarku. Gero, bizitak gauzatu genituen, hemen ez dugu denbora gehiagirik, baina ideia da ikustea, bai beraiek, beraien gana junginenean, bai beraieko nahi dorriz direnean, bai zela bakarrik egotea, bai zik eta, bizitatu genituela, kooperatibak, museo batzuk, beraiek nekazal eskola dira, orduan bereziki interesa zeukaten gauza ekologia kontuetan, eta bizitak egin genituen.
ikusten duzu asko ingurumenarekin loturikoa. Eta gero, ba, bueno, erabili genuen modela ere, ba, ebaluatzeko, ba, bai jarduerak, ebaluatzeko bertan izan diren bi bidaiak, eta horretarako, ba, bueno, inkestak erabili ditugu, aparte galdetegi batzuk sartu ditugu, azterketatxoren batzuk ere modelen bitartez egin ditugu, eta, bueno, ba, azkenean ebaluazio orokor bat egiten dugu ere, ba, urteroko jarduera horiek. Eta, bueno, sari bat jaso genuen ez, eta dirua eman ziguten ez, ba, txostenak osatu behar izan genituen, ba, dagozkien erakundei ba, pasatzeko txostenak. Bueno, ba, guazen, besterik gabe, ba, sartzea, Moodle gure plataforman, ba, ben ikusten duzu, hau da, sortu genuen ikastaroa. Ikastaro honetan, alde batetik matrikulatu genituen bertako ikasleak eta bertako irakasleak ere, ba, edizio baimena eta guzti, ba, irakasleak trebatu genituen hola, online esan dudan bezala VNC Viewer eta Skypeen bidez, eta bueno, berehala ba, ikasi zuten nahiko intuitiboa Moodle dakizuenez. Alde batetik eleanitza izan behar zuen plataformak, orduan lau hizkuntza erabiltzen ari ginen, euskera, katalana, frantsesa eta gaztelera, eta bueno, egin genuena zen ba, bueno, lang etiketen bidez, uste duzuenean ba, gaztelerara pasatzen nahi zenean, ba, nola aldatzen diren barruko testuak eta bat. Bai? Bueno, ba, alde batetik hizkuntzarena horrela konpondu genuen. Hemen ikusiko duzu erdiko kuadroetan, normalean gaileak txertatzeko erabiltzen ditugun kuadroetan, ba, hor daukago hasiera batean aurkezpena, zein den proiektua, ba, argazki batzuk, prentsa dokumento batzuk, sariari buruzkoak, bai? Aurkezpen bat gure bi zentroena, bai? Eta gero beste batzuk ikuste duzu hor grisez, izkutuan daudela. Hau da, hau erabiltzen genuen ez bakarrik ikaslekin lan egiteko, baizik eta irakasleok ere, lehen esan duan bezala, ba, gure dokumentoa gordetzeko. Orduan grisez dagoena ikasleek ez dute ikusten, baina bertako irakaslei, ba, adibidez, Moodleko dokumentazioa frantsesez, ba, hor daukate esteka. Eta gure akta, bileren aktak ere hor daude, ez dakit, hor daude gordeta izan genituen bilerea guztien dokumentazioa, baina klaro, ikasleek ez dute ikusten, horregatik izkutuan agertzen da. Bueno, hemen ikusten duzue, hor berago, bazkideak, sozioak, bizitak egiterakoan, ba, bueno, erakunde batzuek, ba, etziguten kobratu, ba, bere musea bizitatzeko, eta Kristinanea Fundazioa eta beste erakunde batzuk hor daude, orduan horiek ere ikastaro honetan sartu daitezke, ze sarbidea librea da, bai? Orduan ikastaro publikoa da eta beraien estekak ere jarri ditugu. Beste zera kuadro batean argazkiak eta bideoak txertatu ditugu. Alde batetik chat bat ikusten duzue, baina chat horren helburua zera da. Hemen urtero jartzen ditugu ikasleen argazkiak eta bideoak, hau da ikasleek beren burua aurkezten dute, bai gureak, bai katalanek, eta ikusten dituzue batzuk izkutuan, hori dira zarrak, ez? Azken urtekoak adibidez, bueno, bazen ikustea. Honek noski ba, bizita asko ditu, eta hemen kurtso hasieran, bai, bai ikasle, bueno, eta entzuten ez. Ba, ikaslek beren burua aurkezten dute, katalanek gazteleraz, gureek frantsesez, eta hor daukate txatgela ere, ba, elkarrekin zera, komunikatzeko hor daudenean. Egia esan, txatgelara ez dira sartzen, gero ja emailak eta trukatzen dituzte, eta beste bidetatik komunikatzen dira. Bideoi ez gain, ba, argazkiak hemen ere biltzen ditugu, azken urtekoak, bai, eta bueno, hemen Lightbox Gallery zea modulo ez estandarra txertatu dugu Moodleen eta bueno, horrekin biziten argazkiak ikusi daitezke. Beste kuadro batean, azken finean trukaketa hauen helburuetako bat beti hizkuntza da, bazera egin genuen glosategi modulo erabilita, zera ingurumenari buruzko hiztegia gazteleraz eta frantsesez landu, eta orduan glosategi bat frantsesez beste bat gaztelera sortu, eta gero jolas moduluarekin badaude jolasak glosategi horiek ikasteko. Ba, el ahorcado, frantsesez pondu, bueno, ba, ez dakit, ba, gurutze grama bat. Ba, hor dauden, ez dakit, igual batzuk ezagutuko duzu, modulo hau ez da estandarra Moodleen, baina sartzen bali mazera, egiten bali mazera glosategi bat definizioekin, nahikoa da, jolas modula instalatu eta berak definizioekin sortzen ditu ba, gurutze gramak, adibidez, kasu honetan bezala,
edo sugeak eta eskailera, jolasa, edo urkatuaren jolasa, irudizkutua, hor daude jolas batzuk honekin nahiko erreze sortu daitezkenak, eta horrela bai guri ikaslek, bai ikasle katalanek, ba, hiztegia praktikatzen zuten. Gero ere enskorn jolas batzuk aurkitu genituen interneten, eta, bueno, hau... Dekoraz nola gabiltzen, bueno, ba, adibidez, hau da jolas bat, ez flash bada, eta egongo da hemen igual kapatuta flash hori. Bueno, berdin dio, badaude interneten zera, baliabide asko, flash modukoak eta jolasak sortzeko, eta holako jolas batzuk hartu genituen internetetik, eta definizio horiek lantzeko bertako ikasleak. Bueno, urrengo kuadroan infografiak. Lehen aipatu dizuet hizkuntza zala helburuetako bat, orduan bueno, nola landu frantsesa, gaztelania, frantsesa eta gaztelanian arteko hizkuntza garapen hori, ez? Eta pentsatu genuen, aurkitu genituen ingurumenekin lotuak zeuden infografi majo batzuk interneten eroski bitartez edo eroski diseinatutakoak, eta erabaki genuen hoiek itzultzia. Orduan, bueno, nola egingo dugu, nola itzuliko dugu infografia bat dagoeneko ja, ba, kasu honetan gaztelaniaz eginda dagoena. Bueno, ba, esan genien hartzeko infografia hori pantailazoen bitartez Word batea eramateko. Klikatu, klik bakoitzan, guain ikusiko dugu irekitzen badzu plantillas. Bai, plantillas hortan infografiaren bat. Edo zein infografia ireki aurrekoa. Klik bakoitzean testua aldatzen dijoa, orduan klik guztien pantailazoak jarri eta hor zeuden testua gaztelania zeudenak frantsesen onduan idaztea. Atzea gota, berdin dio. Ireki zen dugu urrengua, atzea gota, xedez? Atzera. Atzera, bai. Plantilla batera gutxiko izu. Bigarren, para traducir, bera, traducidas para corregir. Hauek? Atzera. Eta lengua. Paso. Bien. Infografías para corregir. Infografías corregidas. Corregidas. Bueno, ba, ez atzera. Ez hori da zer egin bat. Bueno, klikatzen bakoitzian pantailazo bat, pantailazo hori itzuli, ilotzen genuen plataformara, frantsesek hartze zuten gure ikasleak itzulitako frantses testu horiek eta zuzendu itxe zituzten, eta plataforman bertan utzi. Horrela, ba, bueno, egiten genuen alde batetik hemengo itzulpena eta bestetik hango zuzenketa. Eta gero, ba, egiten genuena zen, txertatu itzulpen hori flasan barruan. Hemen ikusten duzue, eskubian, petrolearena da, klik bakoitzean dagoen pantailazoa eta ikasleen itzulpena. Eta hori bera gero beraiek zuzenduta, kopiatu eta pegatu flasaren barruan. Joanek ikasle batzukin, programa berezi baten bitartez, ba, lortu genuen. Ia esan eroskiri eskatu genion baimena, esan ziguten baietz, baina ez ziguten eman FLA fitxategia. Orduan hartu genuen aplikazio bat, SWF2FLA, eta horrekin ireki, hau dena egin, eta berriz konpilatzen ditu. Bai? Orduan, gelako ikaslek taldeka jarri, eta pila bat, ba, uste, bosei bat egin genuen pasa itzul. Eta gero, ba, horiek erabili, bertan, bertakuak, ba, beraien klasetarako, ba, beraiek komentatu ziguten, ba, interesatzen zaigu petrolearena, interesatzen zaigu uraren kudeaketarena, eta ba, horiek landu genitu. Beraz, hori izan zen jarduera bat. Beste bigarren jarduera izan zen herbario bat martxan jartzea, herbario digital bat martxan jartzea. Eta, bueno, ba, produktua nahi bat zuzenean sartzen geha, eta majaran bitartez egindako herbario bat. Horretak zu ezkerrean pila bat ostoak batzuk hemengoak, beste batzuk bertakoak, beste batzuk bitokitan daudenak, eta plantilla bat eman genien, eta plantilla hortan oinarrituz, ba, beraiek horriak banan-bana diseinatzen joan zian, eta azkenean ba, produktua hoi da. Lotua dijoa gure ikasleak behintzat herbario bizuala edo zuzen bat egiten dutelako, benetako herbario bat, DBH-irun, eta DBH-iruk lan hori komplementatzeko, ba, DBH-laun ikusi genuen aukera ona, bau egitea. Hemen dago plantilla... Orduan horrekin genuen alde batetik herbario bat eginda, digitala, baina bestetik ere nahi genuen beraiek lanean aritzeko herbarioarekin ikastia, identifikazioa, taxonomia, eta horren arabera
ba, montatu genitun, borro aldi badago, bat irekik, hoxe da. Ba, galdeketa batzu, eh? Ba, guztak ize, zerekin da, liburua, bai. Orduan ematen genitun, ikasgaian bitartez, diseinatu genuen, ba, argazki desberdinen identifikazioa. Eh? Ba, hemen, takit baten batek arbolak eta kontrolatzen ditun, emai hozu... Ari ez alba, ez da? Bai, ez da, pasatzen da. Bale, eh? Orduan ongi. Lehenbizikoa delako ja ikasi. Aurrera. Hau ja ez. Bale, zer dau? Bale, oso ondo. Bale, eta horrela, ostopila bat. Zer gertatzen da, hirugarren bat emango diogu, ba, ikasgaian nola diseinatu genuen, bueno, gaizki eginda, ba, hemen, ba, jarri dozu pinu radiata. Okerra. Orduan, jarraitzeakoan, laugarrenera pasatzeakoan, eramaten gaitu lehenengora berriro. Eta horrela, ba, bueno, beraiek egindako herbarioan ikasitako ostoien barneraketa ba, forma aktibo batean egitea. Ez dago problema, hirugarrenean atzea jun, bai, baina hogeigarrenean zaudenean berriz hasi, ba, bueno, aukera polita ikusi genuen, eta bueno, gustokoa izan zuten. Biologiakoak nahiko sarikoak izaten dira. Vale, eta gero hor, test batzuk, test galdeketa batzuk, ja, zaigu, pasaitza, bueno, euskal hori. Vale. Gero beste zera kuadro batzuetan jarri genituen ba historia eta geografiari buruzko esteka batzuk, bai, ba pizka bat bidaien aurretik ezagutzeko ba bestearen eskualdea, bestearen bizilekoa eta beste kuadro batean sartu genituen ba bueno, informazio batzuk, media batzuk, adibidez hau da bertako ikasleek garatutako ba mehatxatutako espezieak eta hortarako liburu modulua, guk modulua erabili zuten, oso txukuna eta horrela horri zorri, joan zaitezke ikusten. Hor kontuan izan, lehena ez dugu komentatu, bertako ikastetxekoak Moodle ez zuten ezagutzen. Orduan guk trebatu genitun distantzian, pixkatu oinarrizko erabilpenerako, eta beraiekia gero sartu zian, ja. Eta, bueno, denbora gehiegi ez daukagu, baina bueno, ikusten duzu horre informazio pilo badagola eta evaluazio atala bukatzeko, bueno, evaluazioan ikusten duzu bidaiaren txostena edo egiteko, ba berriroren majara erabili genuen ikasleek sortu zituzten fitxa batzuk bai aurkezten ba gure zentroak baita pixka bat proiektua zertan datzan, ingurumena, geografia, ekonomia eta bere bidaian ere, ba egunen bat irekiko dut, eta bidaian zehar jasotako bueno, egindako zea bizitak, hor dago gaude olio fabrika batean, adibidez, bueno, eta hau ikasleek sortu dute, eta majarako fitxetan hor osatu dute, bai, portafolio elektronikoan. Hori bizitak ebaluatzeko. Gero barruko ebaluazioa, hau da, egin genuen galdetegien bidez, bizitatatik bueltatzerakoan ba, galdetegia prestatu genituen, ikasitakoa ba, konprobatzeko, eta baita asebetetze inkestak ba, feedback moduluarekin. Bai? Eta, bueno, azken bai. Kuadronetan dago gure dokumentazioa bai. Barrukoa ba, bertako. Irakaslek manejatzen dugun dokumentazio guztia, bertan dago hau txertatua, bai, urtez-urte, eta bai, urtez-urte, aktak ba. Eta dokumento guztiak hor gordetzen ditugu, eta horrela irakasle honen esku dago, horregatik izkutuan daude ikasleentzat. Orduan, hor, ikusten duzu bi herramienta hauekin, Moodle eta Majararekin, ba, el trukaketa bati ba, beraztasuna handia eman dakiokela. Ez, da, ez bakarrik guazen bizitatzea eta turismo pixka bat egingo dugu, baizik eta aldez aurretik lan egin, hizkuntza praktikatu, elkar ezagutu, edo kasu honetan bezala ingurumen gaiak landu ditugu. Eta importantia zen beste puntu bat da, gu, eguneroko jardueran jarraitzen degula, lanian, klaseak ematen. Eta bai behar genuen tresna bat, etekin handia emango zukeena, eta limitazio, denbora limitazio hortan erantzun ona emango ziguna. Orduan, produkzio hau, ez dut esango esfuertzo minimorekin, baina nik uste dut gutxi eginda asko eman digu. Doble ingo bagenu, ba, agian lau aldiz gehiago izango genuke, baina nik uste dut importantea dela errealitatean bizi gehalako, guk ez daukeu, ez dakit,
denbora pila bat hau aurrera eramateko, jarraitzen dugu gure klase guztiekin eta gure historia guztiekin, ba, baldin badago ez dakit hemen jendia irakaskuntzakoa dena, ba, beroiko lan baten bat egin behar duena. Orduan, ba, bueno, gu pozik, ikasleak pozik, baina nik uste dut importantea eta laguntza handia eskaini dugula Moodlek. Eskerrik asko. Galderarik bat dema dago. Ikusetan kotxeko dezakegula, nola pixaren duak zigea, ez diogu kenduko denbora galderei ez. Seguro, seguro norbaitek igual kaldera bat edo zerbait komentario bat egin nahi du. Animatzen bat zeate, hemen tailerren politena hori da, ez aukera hori dakagula, ez bakarrik entzun, baizik eta pixkat. Horreko egoi, harakutxo.